blog honen izena da Nortasun Agiria, eta txandal honen izena da Adidas Colección David Beckham. Ados? Norbaitek erosi nahiko balu. Su campeón liburu autobiografiko bat da, eta nire bizitza osoa kontatu nuen bertan. Beraz argitaratu nuenean, pentsatu nuen, ez daukat ezer gehiago kontatzeko, bakarrizketetan. Dena kontatu dut. Baina, komiko zarenean, humorista, bizitzak egunero opariak ematen dizkizu. Eta egin nuen. Psikologoan, ez. Tinder kontu bat direkin. Zein azul edo verifikado egitako bat egin nion. Beraz, sartu mazareten, horrei Tinderren sartuko baliz, ikusuko baliz ere, aurpegia eta txek azul hori, dinez, ados? Eta ni egoibarren jaio nintzen ez da, donazio bizena izan ez, badazkera, biak egin. Son filmes, son de libro subcampeón. Pone que tengo novia, pero ya no es verdad. ¿Dos? ¿Dos? Ni, bainitzela euskaldun bat. Edo behar bezala euskaldun bat. Edo zabagan pentsatzen kasana. Zabagunenakin, zenbait esan da jokatzela joan nintzen beraz, han posi zeuden, baina bi gol sartu nituen nire atean. Eta hemen ere jendeak posiletik. Dena behar. Afán de la patria, goranda y alta, la polilla. Bueno, hori dekako gara. Eta gero eskubira, esan minuseko kapaz gaizela trokatu den edo zini ezko bateko. Ez da egin norbait, gaur gogatu baina. Bueno, ez. Ego ibantarako eskene. Gaur nortasuna